Arratsaldeon. Bueno, lehenengo, hasteko pentsatzen dut bate baino gehiago pentsatuko zula. Ez arkitekto bat osasunari buruzko saio batzutan, formazio batean, horregatik garrantzitsua iruditu zait, azken aldin entzuten dian esaldi desberdin batzuk ekartzea, ez? Erderaz irakurriko ditut, los diferentes modelos urbanos pueden ser interpretados como reflejo de distintas propuestas de vida. Albert Fuchsia arkitektoa eta Bartzelonako Unibertsitateko irakaslea. Eta gai hauetaz asko idazten duna. Baita ere, bigarrena, en términos de salud, el código postal es más importante que el código genético. Hori ere, nik hemen jarri dut Madrilgo Unibertsitatetik egindako azterketa batian bi arkitekto eta unibertsitateko irakasle hauek egindako artikulo baten edo azaltzen den esaldia, baina egia desaldi hori bera Googleen bertan jartzen behar ikusiko ez mara leku askotan atera dela. Eta bai, helburutan ere, horra azaltzen da hirugarren helburu bezala osasuna eta ongizatea, baita ere 11. azaltzen da auzo eta herri jasangarriak izatea, eta gero bestearen bat, 17 guztira ez azkenean helburu zeharka batekin eta bestearekin lotura dutenak. Baita ere azken aldien gero eta gehiago entzuten dugu Europako hiri osasuntsuen sarea edo, ez? Gero eta herriko aidia interesa adierazten horren inguruan. Eta horre goien da hone irudi hori berriz, da mundu mailako osasun erakundeak berak esaten du jende edo pertsona edo biztanle osasuntsuena zerren baitan diran osasuntsuenak, ez? Eta hori ikusten da besteak beste errepide seguruagoak eta beste hainbat gai daudela harreman zuzena dutenak hirigintzakin eta gure auzoekin, herriekin eta guzti horren ondorioz bizitzeko moduakin, ez? Hala ere, iruditzen zait besteek esaten dutenaz gain, bakoitzak bere burua galdetuko balio ere hauetako edozein argazki edo edozein espazio bai eraikinetan edo bai espazio publikoan zer sentitzen duen, lekuaren arabera emozio desberdinak sentitzen ditugula. Askotan denontzat berdinak ere ez dira izango, baina egia da askotan gauza asko koinziditu egiten dutela edo oso antzekoak izango dela. Orduan, honekin pixka bat adierazen nahi nuen, badakit goizean ere hortaz hitz egin dela, baina azkenean espazio publikoak eta eraikinak, arkitekturak eragin handia daukatela gure osasunean, gure ongizatean. Nik uste COVID-an histori guzti honekin hau dana oraindik areagotu egin dela edo konturatu gara oraindik gehiago guzti honek guregan ze eragina daukan eta ze garrantzia daukan eta gehiago guztionatu ditugula hainbat gauza, baina egia da osasuna eta hirigintzan arteko lotura ez dela oraingoa. Industrializazio garaian, 20. mendean, herrietan enpresa kutsakorrak jartzen hasi zirenean, ikusi zen horrek ondorio kaltegarriak zeuzkala osasunean. Orduan, hirigintza erabili zen enpresa kutsakor horiek herrietatik kanpora eramateko. Zer gertatu zen, herrietatik enpresa horiek kanpora eramatearekin batera, hirigintza egintza nolabait sinplifikatu. Egintzean erabilerak segregatu edo banatu. Eta orduan, gaur egun dauzkagun hiri, auzo eta leku asko daude oso erabilera banatuekin. Esango dugu, leku bat lan egiteko, beste bat bizitzeko, beste bat erosketak egiteko, eta zer gertatu da, horren erabilerarekin konturatzen jundela horrek beste arazo bat dakarzki da, ez? Horrek esartu da baita ere, ibilgailu motorizatuen erabilera areagotzea eta beharrezkoa izatea, eta guzti horrekin arazo berri batzuk sortu dira osasunean, ez? Hemen saiatu naiz pixka bat laburbiltzen arazo horiek
zein izan daitezke nagusiki, ez? Esan duten bezala, airearen kutsadura, azkenean trafikoa, ibilgailuak, guzti hori baldin badaukagu gure kaletan, airearen kalitatea okertu egiten da, hor dago baita ere soinua, baita ere daude hirietako temperatura gehikuntza hori, ez beti esaten da, hirigunetan temperatura beti altuago esaten dela eta beroak eta batez ere handitan sortzen ari diala. Gero baita ere, esaten bezala, bizimodu horrek, hau da, ibilgailuaren menpeko bizimodu horrek, egin diguna da, erabilera edo bizimodu individualistago batera eraman, bakardadea gehiago sortu nolabete, bakoitza bere mundu hortan, bere autoan sartu, lanera joan, lanetik autoa hartu, erosketak egin, autoarekin, etxera etorri garajean sartu igogailu, ez dago harremanik, ez? Orduan, arazo guzti hauek izan dira, gaur egun, esan deten, industrializazio garai hartako arazoak ekiditeko egintzan erabileren segregazioa eta ibilgailu motorizatuen erabilera areagotze horrek arazo guztiak ekarri ditu gure herrita auzotara, ez? Orain azaltzea noa pixka bat, honen aurrean zer egin beharko genuten hirigintza ikuspegitik, ez? Eta hemen aipatzen ditut, hainbat gida azterketa eginda daudenak eta oso interesgarriak dianak eta begiratzea merezi duenak eta saiatuko naiz pixka bat, hauetan gehien bat amankomunean errepikatzen dian kontuak laburbiltzen. Esan dezakeguna da, 3 ardatz nagusi eduki beharko genituzkela kontuan, hirietan, herrietan, auzoetan jarduterakoan, ez? Kontuan eduki beharko genuke alde batetik, hiriak edo herriak ibiltzeko pentsatuak izan beharko luketela. Hau da, pentsatu beharko genukela oinezkoen eta mugikortasun jasangarriaren arloan hortik hasi eta ondoren noski ibilgailu motorizatuak behar dira, baina bigarren maila bat, ez orain arte egin bezala alderantziz, ez? Ibilgailu motorizatuekin kale baten azalera hartu eta proportzioan askoz ere azalera handiagoa ematen zitzaion ibilgailuei, oinezkoei eta bizikletei. Bigarren ardatz nagusia izango litzateke natura herri eta hirietan sartzea, ez? Natura berdeguneak egotea, landareak egotea, baita ere garrantzitsua da sare moduan funtzionatzea. Hau da, ez egotea herri batean sekulako parke handi bat herriaren punta batean, baizik eta auzo bakoitzak bere mailako beharrak asetzeko aineko espazioak edukitzea. Eta gero baita ere garrantzitsua da sortzea elkarguneak eta komunitate guneak, konbibentzia guneak. Lehen esan dugun individualismoa, bakardadea, guzti hori zatzeko, prebenitzeko. Gehiago sakonduta ardatzoietako bakoitzean, hau lortzea komplikatua da, ez da interesa, ibiltzeko herriak sortu, baina ez da bakarrik kale bat peatonalizatzea. Kale hortan jendea egotean nahi baldin badugu beste baldintza batzuk ere sortuan egin. Adibidez, auzo bat eraikitzerakoan densidade minimo bat eduki behar du. Horrek esan nahi du biztanle kopuru minimo bat egon behar duela. Ezin daguna da, etxe bizitza unifamiliaren bidez auzo bat sortu eta gero horien artean kale peatonalak sortu. Horrek ez da bizirik egongo. Densidade minimo bat behar dugu. Biztanle kopuru minimo bat bizikal gauzu bakoitzean, etxe bizitza kopuru minimo bat egon behar du. Konplexutasunak adierazten nahi du erabileren asketa. Lehen esan dut, lehengo hirigintzak egintzala erabileren segregazioa. Eta horren ondorioz, gertatzen da oraindik ere, kale eta auzo askotan, etxe bizitzak eta garajean daude lekutan, ordutegi batzutan, kale egiten ez dago inoa.
jendea lanean dagoelako. Orduan, pixka bat horri kontra iratzaio, ez? Bestalde, jarraikortasuna, hurbiltasuna, ez? Hiriak, auzoak jarraiak izan behar dute, ondo komunikatuta behar dute, konexioak ondo egin behar dute. Lehen aipatu dutena, ez? Mugikortasunaren inguruko espazioaren banaketa koherente bat beti ere lehentasuna denez oinezkoei eta mugikortasun jasangarriari, bai bizikletei edo garraio publikoari. Gero noski, sortzen ditugun espazioan konforta eta erosotasuna. Espazio erosoak behar ditugu. Sekulako eguzkia baldin badaukagu udan plaza batean, sekulako beroa egiten baldin badu, itzalik ez baldin badaukagu hor ez da jenderik. Orduan, espazio horien diseinuan guztiak kontua lutu gara, ez? Edo espazio eguzkia ematen ez dion espazio bat ere, ez da haina proposa izango, ez? Orduan ondo pentsatu behar dira espazioak alde hortatik, ez? Gero noski, irisgarritasun unibertsala, edo zein bitxial izateko, inklusiboa izateko, lehen esan dugun, kolektibo guztik elkartua izateko, segurtasuna, ere bai, noski, beldurrik ez egotea, ez? Puntu betzak ez sortzea, ekipamentuak eta zerbitzuak egotea, lehen esan duten dotik, ez? Konplexutasun hortan, erabileran asketan hortan, noski egon beharko dute etxe bizitza baldin badaude, baina jarduera ekonomikoak ere behar ditugu, zerbitzua behar ditugu, eta guzti hori gainera behar dugu nolabaiteko hurbiltasun batean. Danok iritsi behar izateko leku egitera. Komunikazioa, esan detena, auzo baten eta besteen artean komunikazioa ere ondo pentsatuta egon du. Ezin dugu irla batzuk sortu, baina gero irla hortatik beste irla batera joateko zailtasuna baldin badauzkagu, hor ere kontu eduki behar da. Eta gero bertako identitatean garrantzia ematen ere, ez bertakoari. Bigarren, lehen aipatu duten, bigarren hildoa da natura hirian sartzea, hor berdeguneak sortzea, baina garrantzitsua da hurbileko berdeguneak izatea. Hau da, hor auzo hortan edo komunitate hortan bizi den jende horrek gertu berdegune bat eduki behar. Hori ikusi da COVID garaian ze garrantzitsua zen. Ikusi da ze garrantzitsua zen gure eraikinen ezaugarri nolakoak ziren, eta ikusi da ze garrantzitsua zen ordubete ateratzeko tartea genuen hortan hurbil espazio egoki bat edukitzea ze garrantzitsua da. COVID-az aparte ere, lehen Pepak esan dugun genero ikuspegia kontuan egokita ere, eta zaintza lan horiek eta lan erreproduktiboari garrantzia emateko ere hor indarra hartzen du, ez? Guk baldin badaukagu gure auzoetan leku seguruak, irisgarriak eta gertukoak, errazagoa izango da ere, eguneroko bizitza hori, ez? Zaintza lan hori askotan izango dira. Eta hor sartzen da baita ere, azpiegitura, beti azpiegitura berdea entzun dugu, azpiegitura burdina ez egiten da, ze ikusten da urak adibidez temperatura jaisteko laguntzen dula, asko eta orduan espazio bat, parke bat, berdegune bat sortzen dugunean, diseinatzen dugunean, uraren presentziak ere asko laguntzen du. Eta baita ere gero, dauzkagun plaza ogorrak edo terrazak edo guzti hori ere naturalizatzea ere ondo egon izateke. Eta hirugarren ardatza esan dutena, elkarguneak, elkarrekin bizitzeko gunean, komunitatearentzako gunean, azkenean kohesio soziala lortzeko, parte hartzea indartzeko, espazio komunitarioak sortzeko, hor cohousingara aipatzen den. Ze azkenean, aurreago esplikatuko dut, baina hirigintzak eskala desberdinak gauzko. Hirigintza izan daiteke hiri mailakoa, izan daiteke auzo mailakoa, izan daiteke komunitate mailakoa. Eta komunitate mailan sartzen garenean ere, hor eraikinen tipologietan eraikinen ezaugarriak sartzea. Esan duten guzti horrekin, araudian aldetik,
Aurrera, esango genuke osasunarekin lotuta ez, baina jasangarritasunarekin lotuta aurrera pauso batzuk ematen ari dira, ez? Adibidez, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamenduak gidalerroak azkena onartu dianetan, bai aipatzen dira hemen aipatu dituten hainbat kontzeptu jasangarritasunan ikuspegi bertatik, ez? Baina gero errealitatean gertatzen zaiguna, hirigintza plan nagusi, herrietan dauzkagunak eta baita Tolosan ere, oraindik daude lehengo erabileren segregazioetan oinarrituta. Orduan gertatzen zaiguna da guri udaletik gauza horiek, esan ditugun gauza horiek aurrera eramateko batzutan aukerak dauzkagu, baina beste batzutan oraindik ezinezkoa da, ez daukagulako marko guztia prest edo ez daukagulako dena gure alde. Baina bai azpimarratu nahi ditu, Tolosan 2019an pixka bat hildo hauek indartuz egintzean bi plan, alde batetikan eguneroko bizitzarako hirigintza aztertzen zuen Tolosako azterketa tekniko bat, auzo-auzo herriko gune desberdinak baloratzen zituna eta espazio desberdinak baloratzen zituna mailak eta horrekin, ez? Hiria, auzoa eta komunitatea. Eta gero baita ere, 2019an egintzen, Tolosako mugikortasun jasangarriaren plana, genero ikuspegia baloratzen da. Hauek bai dira tresna batzuk guk egunerokoan erabiltzen ditugunak eta laguntzen digutenak hor esan ditugun irizpide horiek aurrera eramaten. Eta nik igual bukatzeko esan nahiko nuke lotuz pixka bat esan duen betaurreko kontorrekin ikusten hirigintzan ere berdina gertatzen dela, betaurreko horiek jantzi behar ditugula. Lehen garai batean bezala pentsatuta zegoen herri horiek zeuden lan produktiborako pentsatuta esan deten bezala erabilerak segregatu, kotxearen menpe eta oain kontuatzen egileana guztia lortu behar baldin badeu horri buelta bat eman behar dugula eta hirigintza inklusibo bat indar dugula eta guzti horregaina osasunangan eragin positiboa dugu.